Bueno. Kenean hainbeste espero genuen gertakaria. Eta zein da? Hori, zein da? Zetzeate gogoratzen. Gaur segunda. Asteazkena. Eta asteazkenetan? Kolpez kolpe, bueltan da! Gabon, Ingalaterrako Elizabeth bigarrena hilda ostegun honetan 86 urte zituela. Monarka Britainiarra Balmorelko gazteluan hilda, Eskozian. Azkenaldian, mugikortasun arazoak izaten zituen erreginaren osasunak okerrera egin zuen asteartean Boris Johnsonek lehen ministro gisa dimisioa aurkeztu zion egun berean eta Liz Truss lehen ministro bezala izendatu zutenean. Erresuma Batuko koroak ohar baten bidez jakinarazi du Ingalaterrako erreginaren osasun egoera larria zela eta horrek berehala kezka sorrarazi du. Buckingham jauregiak jakinarazi du bere medikuak kezkatuta zeudela bere osasunaz. Asteazkenean kontseilu pribatuaren bilera bertan bera utzi behar izan zuen, estatuburuak maila altuko politikariekin eta aholkulariekin egiten duen ohiko topaketetako batean. Buckinghameko jauregiak esan zuen hitzordua birprogramatua izango zela, baina ondoren ura zaintzen zuten doktoreak beren osasun egoeraz larrituta agertu ziren eta medikuaren zaintzapean geratzeko gomendatu zuten. 7 hamarkadetako agintaldiaren ondoren hilda Elizabeth bigarrena. Azken orduko albiste honekin egunak utzi dituen beste gaiei jorratuko diegu orain. 100 lagun aritu dira Hondarribiko kaleetan desfilatzen. Alarde egunean Jaizkibel konpainia parekidean. Kale nagusia izan da iraganean istilugunea nagusia, baina emakumeak berdintasunez parte hartzearen aurkakoen bizkarra emateko keinuei gaina hartu diete txaloek. Izurriaren aurretik Hondarribian ospatu zen azken alarde egunean, 2019an, lehen aldiz lortu zuten kale nagusia konpainiaren aurkako plastiko beltzik inork zabaldu gabe igotzea. Aldarriak ordea bizirik dirau, baztertzailea da oraindik alardea, eta ohi dutenez justu haren aurretik desfilatu dute Jaizkibel konpainiako gizonek eta emakumeek iragan 25 urtetako helburu berarekin. Alardearen parte izan nahi dutela aldarrikatzeko. Arratsaldean berriz 5:04 gutxitan abiatu dira Zainduako ermitatik. Oiana Etxebarrieta Jaizkibeleko kapitainak pozik hartu du ostegun honetan jaso duten babesa eta konpainiaren izenean Txomin Sagarzazu Hondarribiko alkateari mezu argia helarazi dio. Hain zuzen ere hilabeteko epea eman dio alkateari konponbideak bilatzeko elkarrizketa mahai baten buru izan dadi. Entseguak jendetsuak izan dira eta gaur ere oso jendetsua izan da Jaizkibel konpainiak hasitako Hondarribiko alardea. Hala babes sozial gero eta handiagoa dutela nabarmendu du Etxebarrietak. Aurten 25 urte dira Hondarribiko alardean emakumei eskopetero gisa desfilatzeko aukera ematen dien konpainia sortu zutela. Hala argi esan du alarde parekideko kapitainak herria aldaketa gosez dago eta horri erantzun behar zaio. Horrela zuzendu zaio Hondarribiko alkateari. Alkateari duela pare bat egun bidali genion gutun bat eta gaur berriz ere mahai gainean jartzen dugu eskaera hau, behin Hondarribiko jaiak amaituta, hilabeteko epean jar dezala martxan elkarrizketarako mahai bat berak lidergotza hartuta, herritar guztion alkatea den heinean.
uste dugulako badagoela aukera, badaudela agente ezberdinak, alardearen inguruan mugitzen ari garenak eta eskatzen ari garenak soluzio bide bat. Beraz ez dezagun itxaron, datorren irailaren 8 aurreratu gaitezen urte oso bat daukagu eta zergatik ez datorren urtean ospa dezagun denok batera. Ohikoa denez, Jaizkibel konpainiak babes instituzional eta politiko handia jaso du, kale nagusian besteak beste Arartekoaren ondokoa Emakundeko zuzendaria eta EH Bilduko ezkerranitzeko ordezkariak izan dira bertan. Noski beste batzuen, Utsuneek ere lekua hartu dute. Artean Gipuzkoako aldun nagusiarenak edota Eusko Jaurlaritzako lehendakariarenak. Bada jarrera horri heldu dio gurean Nerea Kortajarena, EH Bilduren Eusko Legebiltzarreko koordinatzaileak. Izugarri izan dela Jaizkibel konpainia ikustea, 1000 lagunetik gora desfilatzen ikustea, alarde parekide horretan. Eta nik izaskun Larruskainen hitzekin geratzen naiz, izugarri izan omen da, ez dut aukerarik izan gaurran egoteko, hemendik hau bukatuta arabidea ingo dugu Jaizkibelekin batera ere atzaldeko buelta hori egiteko, baina entzutean nola sentitu diran, ze zoriontasun sentitu duten kale nagusi horretan barrena gaurkoan txaloak nagusitu direlako, emakumeak alardean parte hartzeko aldarrikapen hori nagusitu dalako. Eta ikasturtea martxan da Euskal Herrian, pasaden astean ordea Ipar Euskal Herrian izan zen eskola sartzea eta modu berean ikasturtea hasi dute zehaskako ikasleek. Ikasturteko erronkak aipatzeko agerraldia egin dute eta bertan adierazi dutenez azterketak euskaraz pasatzea lortzeko lanean segituko du zehaskak. Horretan Ipar Euskal Herriko diputatu eta senatariek irailaren 14an bilduko dira Frantziako hezkuntza ministroaren kabinetearekin eta halaxe aritu da bilkuraz Peio Juria zehaskako lehendakaria. Gibelapen horiek ezabatu behar ditu ministeritzak eta horiek berriz baimendu, hori da lehen urratsa konkretua egin behar duena gure ustez, horiek egiten bali ditu, hobe eta elkarlanean aintzatzanko gira urtean zehar euskara garatzeko. Ez bali da, seinale positiborik, ez bali da neurririk, begu berriro, kerrikarat jautsiko gira eta iaz hasi ditugun mobilizazioak hasi ditugu aurten ere, borroka hori irabazi behar dugu, gure aurren eskubide kontu bat da, ez dugu lasatuko, eta ez bani bada 14an trenkatzen, berantago trenkatuko da, baina guk engaiamendu hartu dugu borroka hori irabaztea. Eta Euskadin eskolara itzultzeko eguna izan da gaurkoa, COVID-ari aurre egiteko maskararik eta murrizketarik gabe. 2 urteren ostean normaltasuna berreskuratu da ikasgeletan, 360.000 ikasle ostegun honetan bueltatu dira ikastetxetara, hainbeste espero... Ondoezak jota langile bat hilda Elgoibarren gaur eta eguerdian jakin izan dugu Olatzagutian Nafarroan Cementos Portland enpresan ibilgailu batek harrapaturik beste langile bat hildela. Lantegiaren barrenean gertatu da ezbeharra, istripua gertatu eta gutxira zendu da gizonezkoa. Sindikatuaren zenbaketaren arabera aurten Euskal Herrian
bere lanpostuan hildako 55garrena izan da langile hau, eta horietatik 12 Nafarroan izan dira. Labek salatu duenez, enpresa horretan egondako enplegu suntsiketak eta datozen kaleratzeek langileen egoera larritu dute eta haien ezinegona areagotu. Gai berean gogoratu du egungo sistema neoliberalaren lan-karga eta presioa gero eta handiagoa dela eta arrisku faktorea ere badela. Eta hain zuzen ere gehien ugaritzen ari den arrisku faktorea, psikosoziala dela. Alde horretatik Eusko Jaurlaritzari eskatu dio osalan egokitu dezala arrisku faktore horri aurre egiteko. Eta lan arloaz, hitzarmena berritzeko elkarrizketak berriro abiatu dira gaur Arabako Metalean, hilaren amaierarako deitu dituzte greba egunen atarian. Hala ere, sindikatuek iragarri dutenez, SEA patronalak negoziatzeko aukera galdu du, beraz momentuz iragarritako mobilizazioek eta lanuzteek bere horretan jarraituko dute. Ibai Intxaurrondo Lab sindikatuko kideak aurreratu digunez, hurrengo astean hasiko dira mobilizazioekin. Datorren astelehenean, irailaren 12an, delegatuen asanblada burutuko dugu eta ostean, gainontzeko intersindikaleko sindikatuekin batera, lakoaren aurrean mobilizazio bat burutuko dugu. Izan ere, instituzioek asko daukate esateko eta asko daukate egiteko. Besteak beste, sektore publikoan metaleko langileen subrogazioa bermatzen dela asko denako dikote. Eta ez ere plikatzen ari. Eta lerroburuekin bukatzeko beste kontu bat, atzo Ordiziako 59. gazta txapelketa izan zen, 58 parte hartzaile izan ziren eta Laleze gaztandegi arabarrak irabazi zuen. Eli Gorrotxategik Laleze gaztandegiko jabeak azaldu digunez oso pozik daude irabazten duten lehen aldia delako. Plazaratutako gazta, gure gazta guztiak bezala, gure arkumen gatzari naturalakin egitakoa zen. Eta hau, atzokoa, martxoko gazta bat zan eta ketua. Eta, oso pozik gaude. Eta iritsi da gaurko egunak utzi digun argazkiari heltzeko unea. 1000 lagunek desfilatu dute Jaizkibelekin Hondarribiko alardean, konpainia parekidearen aldeko oihuak nagusitu zaizki emakumeen parte hartze parekidearen aurkakoen keinuei. Urria amaitu aurretik, aldeen arteko mahai bat eratzeko eskatu dio Jaizkibelek alkateari. Udane Arbeo lankidea izan da bertan. Goizean goiztik Hondarribiko kalea jendez gainezka ikusi ditugu txilibitua jotzen zaldi gainean eta benetan inoiz baino jende gehiago elkartuela aurtengo alardean. Bai, alarde parekidari zein tradizionalari edo eta baztertzaileari harrera egiteko. Esan dezakegu kale nagusia zeharkatzen ari zenean Jaizkibelgo konpainia, inoiz baino harrera hobea egin diotela konpainiari, jendetza inoiz baino jende gehiago elkartua bertan eta ez diote jarrera txarrik izan dira batzuk bizkarra eman diotenak, baina orokorrean babes beroa eta osoa eman diotela esan dezakegu. Arratsaldean desfilearekin jarraituko dute, goizeko aia amaituta, tradizionalaren baztertzearen aurretik egin behar izan du Jaizkibelgo konpainiak hoi bezala, baina beraiek ere esan dute, inoiz baino babes handiagoa jaso dutela eta jende horien artean gehienak azpimarratzekoa gazteak izan direla. Hondarribiko alardearen bezperetan, Txomin Sagarzazu alkateari igorritako gutun baten edukia ere ezagutarazi du Jaizkibelek. Haren bidez gatazkan inplikatutako aldeen arteko elkarrizketa sustatzeko eskatu dio konpainia parekideak. Oian Etxebarrieta Jaizkibel konpainiako kapitainak egin du publiko asmoa. Uste dute badela garaia eta aukera badaukagula naturaltasunez egoera honi aurre egiteko. Esaten genuen bezala, ezinbestekoa da gure ustetan elkarrizketa prozesuak abiatzea, ezberdinen artean, elkarrizketa bat abiatzea, jendarteak dagoenako erakutsi duelako presutasun osoa duela guk Alamedara bidean jungarenean gure arrankada egin baino lehen, beste hainbat konpainiekin kointziditu dugu, arazorik gabe egin dezakegu beraiekin ikusi dute, beraien atzetik eta beste batzuen aurretik joan garela, inolako arazorik gabe, eta hori da falta zaiguna kale nagusian, rekorrido guztian zehar. Eta ez dela ezer gertatzen nahastu egiten garenean, are kontrakoa, erreztu egiten ditugula gauzak, hobeto pasatu dezakegula, eta behingoagatik jendeari ezberdintasunean eta banaketan ospaketa
egitera derrigortu ordez denak batera egiteko aukera hori zabaltzea ezinbestekoa dela. Duela pare bat egun bidali genion gutun bat eta gaur berriz ere mahai gainean jartzen dugu eskaera hau, behin Hondarribiko jaiak amaituta, hilabeteko epean jar dezala martxan elkarrizketarako mahai bat berak lidergotza hartuta, herritar guztion alkatea denean. Ohikoa denez, Jaizkibel konpainiak babes instituzional eta politiko handia jaso du kale nagusian, besteak beste Inez Ibañez de Maestu Arartekoaren ondokoa, Izaskun Landaida emakundeko zuzendaria eta EH Bilduko Aldugu eta Ezker Anitzeko ordezkariak hartu dituzte udaletxeko arkupean. Noski batzuen utxuneek leku hartu dute ere. Hoi bezala ez dira bertan izan esaterako Markel Olano, Gipuzkoako aldun nagusia, Txomin Sagarzazu Hondarribiko alkatea eta Inigo Urkullu, EAeko lehendakaria. Instituzioei dagokienez azpimarratzekoa 1986 urtean Andreak emakumeak alardean sartzen saiatu zirenetik Jaurlaritzak 4 lehendakari izan dituela, Gipuzkoako diputazioak 4 ahaldun nagusi eta Hondarribiko udalak 3 alkate, denak gizonezkoak izan dira eta bakarra joan da desfilari desfile parekidari harrera egitera. Soilik, soberanistek egin zioten harrera alarde parekideari 2011 eta 2015ko alardei dagokienez, eta aurtengoan ere hementxe izan dira EH Bilduko, Elkarrekin Podemoseko edota emakundeko kideak harrera beroa eginez. Babes adierazi, berriro ere Jaizkibel konpainiari, eta gaurko urte berezian, 25 urte urruna betetzen dute, eskerrak eman, egindako lan guztiagatik, eta, euren konpromisoagatik, uste dut hori azpimarratu behar dela. Beti esaten dugu, tradizioak testuinguru konkretuan sortuak direla, baina garai berrietara egokitu behar direla, eta egokitze prozesu hori ez dela, tradizioaren kontra egitea, baizik eta emakume eta gizonei eskubide berbera ematea, beraz, aberastea, ez da. Euskal Herria Bilduko emakume eta gizonak beste urte batez Jaizkibel konpainiari gure babesa ematera etorrera, eta 5 urte hauetan egin duten lanagatik, egin duten borrokagatik, askatasunaren arte eta jaiak guztion artean ospatu eta gozatzeko egin duten lanagatik. Iruditzen zaigu Euskal Herrian, hainbat eta hainbat tradizio 21. mende honetan eguneratu direla, baina oraindik ere badaude minez, eta horietako bat Hondarribia da. Zaigu oinarrizko eskubide bat berdintasuna urratu egiten dela, eta horregatik eskatzen diogu Hondarribiko udalari, Gipuzkoako diputazioari eta Jaurlaritzari urraketa hori amaiera jarri dezaiela. Areta aurrerago joan behar dugu, gizarte honetan oinarria izan behar duelako berdintasuna, eta berdintasunak dakartzan gauza guztiak. Ez beraz, etorkizunean ikusi beharko genuke, ez bi alarde bat eta bestea bere aldetikan ateratzen baizik eta alarde bakar. Hala, baztertzailea da oraindik alardea, eta ohi dutenez justuaren aurretik desfilatu dute Jaizkibel konpainiako gizonek eta emakumeek, iragan 25 urteotako helburu berarekin, alardearen parte nahi dutela aldarrikatzeko. Hondarribian eta Irunen alardeetan gizonen pare parte hartu nahi zutela aldarrikatzeko bidean batera sartu ziren orain 25 urte. Mendela ordena berdintasunaren eta duintasunaren aldeko borrokan. Aurten kaleetara itzuli dira pandemiaren etenaldiaren ostean. Jaizkibel konpainia urteroko eran atera da desfile baztertzailearen aurretik, goizeko 8etan. Konponbiderik ez da bideratu izurriaren urteetan, baina aldaketa gogoa agerikoa izan da. Mendela orden honetan emakumeak alardean aldarriak izugarrizko indarra hartu du, 11 aldiz biderkatu da. Emakume hauek zabaldu zuten bide zidorra bide bilakatu da dagoeneko. Dena dela, alardea ez da oraindik parekidea, eta beraz Jaizkibelgo konpainiak argi du oraindik ibilbide luzea geratzen dela berdintasuna lortzeko.
Azken urteetako alardeak tirabiratsuak izan dira, baina jende alde sumatu dute espaloietan, eta desfila bera ere jendetsua izan da. 100 pertsona bildu dira asko gazteak. Azpimarratzeko abestalde 1986an emakumeak alardean sartzen saiatu zirenetik, Jaurlaritzak 4 lehendakari izan dituela. Gipuzkoako Diputazioak 4 aldun nagusi eta Hondarribiko udalak 3 alkate. Denak izan dira gizonezkoak eta bakarra joan da desfile parekideak txalotzera. Soilik Bilduren aldundiak adierazi zien babes zabala Andrei eta arkabiatu zuen azken urtetako konponbide prozesu sendo bakarra. Gauzak horrela bide luzea du auzi honek, aldarriak ordea bizirik dirau. Baztertzailea da oraindik alardea eta ohi dutenez justuaren aurretik desfilatu dute Jaizkibel konpainiako gizonek eta emakumeek. Iragan 25 urteotako helburu berarekin. Alardearen parte izan nahi dutela aldarrikatzeko. Eta ekonomia arloan gaur Arabako metaleko mahai negoziatzailea batu da, hala ere sindikatuek iragarri dute SEA patronalak negoziatzeko aukera galdu duela. Hilaren 19an berriz elkartuko dira eta ezustekorik ez badago, irailaren 21an, 22an eta 23an lanuzteak egingo dituzte Nerea Garzia. Gaur goizean Arabako mahai negoziatzailea batu da, hala ere ez da aurrera pausorik egon. Beraz, sindikatuek iragarri zutenez grebak eta mobilizazioak egongo dira, aurreratu zuten jada. Udako oporraldia amaituta lan gatazkak areagotu egingo zirela, baita lanuzteak eta grebak ere. Izan ere langileen erosteko ahalmena ez galtzeko premiak eta inflazio tasa handiak zaildu dituzte zenbait sektoretako lanitunak gaurkotzeko negoziazioak. Amaitu berri da, gaur iraiak 8 SEArekin mahai negoziatzaileak Arabako metala zeukan bilera. Bilera honetan, berriro ere, mugimendu txiki-txikiak egin badu ere, oraindikan gai asko ez daude mahaiaren gainean. Besteak beste, hitzarmenaren iraunaldiaren bitartean KPIa bermatuta egotea, lan istripu edo gaixotasunengatik bajak hobetzea, komplementuak hobetzea, edo jardunaldia jetxiera, besteak beste. Hori dela eta, laben uste dugu jarraitu behar dugula, borrokarekin, eutsi behar diogula pultsuari, eta horretarako, datorren astelehenean, irailaren 12an, delegatuen asanblada burutuko dugu, eta ostean, gainontzeko intersindikaleko sindikatuekin batera, lakuaren aurrean mobilizazio bat burutuko dugu. Sindikatuen aburuz, SEAk negoziatzeko aukera galdu du, eta gogorazi dute ekainean patronalak bertan bera utzi zuela jarrita zuten hitzordua. Da, greba prestatu, greba egin eta patronalari erakutsi indarra daukagula. Sindikatuek adierazi dute hitz egiten jarraitzeko nahia dutela. Hala ere uste dute greba dela behar duten lan hitzarmena lortzeko bide bakarra. Hilaren 19an berriz elkartuko dira eta ezustekorik ez badago irailaren 21an, 22an eta 23an lanuzteak egingo dituzte Arabako metalgintzako langileek. Eta gaiz aldatu, Iruñean 1923an sinatu zen hiriburua osatzen zuten 3 burgoen elkartzea, eta aurten urtero bezala udalak itun hori ospatzen du batasunaren pribilegioaren egunarekin. Ospakizun hauek aitzaki hartuta kaleratera da Iruñako erredakzioa, jendeari galdetzera ea zer dakiten batasunaren pribilegioaz, eta bide batez ea harro sentitzen diren Nafarroako hiriburuan bizitzeaz. Bueno, bihar privilegioaren eguna da, bai, ezagutzen dugu ekitaldi hori, baino egia esan, historiarekin zerikusia duela badakit, baino besterik ez, udal kontua dela, nahiko instituzionala, eta ez dakit herritarrentzat parte hartzeko aukerarik ematen duen, igual ikusten du sobera instituzionala bai. Burgoen batasuna ospatzen den eguna, asko gehiago ez dakit, badaki ze gauzak egiten dien alde zarrean gutxi gora bera, baina hori da dakidana. Se celebra o se conmemora los años de que se unió los tres barrios o burgos, los 3 burgos. Ez nekien ez da eguna eta ez da zer. Lo de los burgos y eso. Muy bien, ¿por qué no?
Oso. Beti danik asko maite dut hiri hau eta asko gustatzen zaite hemen bizitzea. Bai, Alde Zaharrean bizi naiz, bere gora-bera guztiekin, baino hala ere asko maite dut, bai, auzoa eta hiria. Arro nagoen, bueno, ez dakit, pozik, hemen goa naizelakoz, baino besterik gabe. Ez dakit izatea naiz hemengoa, edo Lizarrakoa, edo Tuterakoa, euskalduna naiz, eta arro nago, horretaz bai nagoela arro. Sí, bueno, los que somos de Pamplona, normal que nos sintamos orgullosos de ser, sí. Sí, tranquilamente. Lo mejor que me podía haber pasado, venir aquí. Yo también me siento orgullosa de ser de Euskal Herria, pero, hombre, lo primero para Pamplona. Bueno, esango nieke gainontzeko Euskal Herritarroi distantzia berbera dagoela handiko ona hemendik ara dagoena, ez? Da, ematen du askotan Iruñara etortzea kostatzen dena eta askotan bai, hemen bizi garenok, Nafarroan oro har bizi garenok ikusten dugu irakurketa asko egiten diela kontuan hartu gabe hemengo benetan bueno, pues izaera, nortasun propioa eta ditugun napar sentimendu hauek askotan kontatu aintzat hartu gabe. Bueno, Euskal Herria oso anitza da, eta hemen Iruñean gustora bizi gara, herri txikia, goxoa, familian bizi garela. Eta, bueno, Arro ere Bilbora joaten garenean, hango gauzetaz gozatzera, edo Donostira, edo Gasteizera, edo Tuterara, edo Beasainera, ez dakit, ez? Gustora egoten algara, non nahi, jende jatorrekin baldin gaude eta plan ederra bada. Bai, hemen ambientona dago, bai, eta gero jendea oso jatorra, bai. Hemen ere badago saltza, bai, etortzeko eta dena, bai, animatzen du jendea etortzea eta, bai, bisita egitera. Eta Nafarroan ekainaren 24an jarri zuten Iruñeko Foruen plazan Nafarroako bandera erraldoia. Maiaren erabakirekin ez konforme, Iruñeko udalak adierazpen bat onartu du astearte honetan, presidentetza batzordean PSN, EH Bildu eta Geroa Bairen botoekin gobernu taldearen xahutzea eta opakutasuna salatzeko. Sandra Urra. Hasiera batean 100.000 euroko gastua izan behar zuen bandera honek, baina aurrekontua 180.000 eurotara igo zen azkenean. Hau da, udal gobernuak esandakoa, baino 179 gehiago. Nafarroako bandera erraldoia justifikaziorik gabeko gastua eta engainu saiakera izan dela adierazi dute PSN, Geroa Bai eta Euskal Herria Bildu. Maite Esporrin sozialistak salatu duenez, bandera jartzearekin ados egonda ere, diru publikoa xahutu dela aldarrikatu du. Navarra Sumak aldiz gainkostua mikropiloteen bidezko zimendu bereziak justifikatzen duela defendatu du. Baina hau ez da Navarra Sumari leporatu zaion proiektu urbanistiko bakarra. Esate baterako, obrak egin eta €1.000.000 inbertitu ostean, erortzean dagoen Labriteko pasabidea jomugan dago ere bai, eta hori gutxi balitz, Behe Nafarroa kalea birmoldatzeko proiektuak ere kritika gogorrak jasotzen ari ditu oposizioaren partetik. Eta Iruñatik Ordiziara aipatu dugu lehenago ere. Atzo Arabako Laleze gaztandegiak irabazi zuen Ordiziako gazta txapelketa, 9.600 euro ordaindu zen. Enkantean Nerea Garzia. Laleze Ilarduiako gaztandegiak irabazi du Ordiziako 59. gazta lehiaketa. Guztira 58 parte hartzaile izan dira aurtengo txapelketan, iaz baino bi gehiago. Gaztandegi arabarrak karrantzako edo ardi latzen esne gordinarekin egiten ditu gaztak.
Lehiaketan parte hartzen duen gaztaren erdia daztatzeko unean, epaimaiako epaileek jaten dute eta gazta irabazlearen erdia enkantean ateratzen da. Lehenik eta behin, eskerrik asko, ilusio handiz jaso genuen atzoko saria. Aspaldidanik finalean sartzen gebiltzan, baina atzorarte ez genuen lehen postua lortu. Eta fantazitzaigun saria zen hau. Plazaratutako gazta, gure gazta guztiak bezala, gure arkumen gatzari naturalakin egitakoa zen. Eta hau, atzokoa, martxoko gazta bat zan eta ketua. Iaz 9.400 euro ordaindu ziren enkantean, aurten berriz 9.600 euro eta Bastirako mitarte upategiak eskuratu du. Bigarren saria extra gaztandegiarentzat izan da, gaztandegi Arabarra baita ere. Ordiziako garaikurra diploma eta 850 euro jaso ditu, eta hirugarren saria Otatza gaztandegi ordiziarrak irabazi du, kasu honetan 500 euro jaso ditu. Iruñako udalak 7. aldiz eskaini du hiriburuaren zapia. Mai Garde eta Oier Sanjurjo osasunako kapitan hoiek jaso dute haien ibilbidea. Omentzeko udaletxeko talde politiko guztien artean aho betez hartutako erabaki batean. Iruñeko udalak batasunaren privilegioaren 589. urteurrena ospatzen duen honetan, 7. aldiz egingo du Iruñeko zapiaren entrega. Zapi honek bere egunerokoan edota ibilbide osoan zehar, hiriburuari proiekzioa eta ospea eman dioten pertsona edo erakundeei eskerrona erakusten die, eta urtengoan udalean ordezkatuta dauden talde politiko guztiek aho betez erabaki dute Mai Garde eta Oier Sanjurjori eskaintzea. Zapiaren jartzearen ekitaldia udalaren harrera aretoan izan da, eta bertan Maia alkateak hitza hartu du Mai Garde eta Oier Sanjurjoren ibilbidea berrikusteko. Enhorabuena para ambos. En mi nombre y en el de toda la corporación municipal, como veis, amplísimamente representada en este salón de recepciones. Alkateak zapiak jarri dizkio Mai Garderi eta Oier Sanjurjoren gurasoi. Azken honek ezin izan duelako bertan egon, bere talde berriarekin partidua baitzeukan. Horren ostean, bai Mai Gardek bai Sanjurjoren aitak hitza hartu dute udalaren errekonozimendua eskertzeko. Es para mí todo un honor recibir este 7º pañuelo de Pamplona. Además, hacerlo junto a Oier lo hace todavía más especial. No hay más que mirar la lista de personas que han recibido este galardón anteriormente para sentirse orgullosa de pasar a formar parte de ella. Eredu izan dira eta izango dira gure hiriko haur askorentzat. Bi pertsonengan balio positiboen erreferente bat ikusten baitute. Ekitaldiaren ostean, argazkia atera dute udaletxeko atarian eta luntxa eskaini diote partaide guztiei. Eta horrela iritsi gara albistegiaren amaierara. Aurretik aipatu bezala Nerea Kortajarena EH Bilduren legebiltzarreko koordinatzailea izan dugu gaur eguerdiko magazinean, gonbidatu nagusi gisa eta haren elkarrizketarekin utziko zaituztegu jarraian. Horren bestez, besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian. Ondo izan eta bihar arte. Eta gunero legez eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, horretarako gaurkoan gurekin daukagu Nerea Kortajarena, EH Bilduko legebiltzarkidea, eta baita ere taldeko koordinatzailea bertan eusko legebiltzarrean. Eguardion. Eguardion. Bueno, gaur Hondarribira begira jarriko gara lehenik eta behin, alardea berriro ere ospatzen ari delako, bi urteko etenaldiaren ostean, irudiak ikusiko zenituen, honezkera, ezta? Irudi oso politak iritsi dira Hondarribitik. Egia da, izugarria izan dela Jaizkibel konpainia ikustea, 1000 lagunetik gora desfilatzen ikustea, alarde parekide horretan. Eta nik izaskun Larruskainen hitzekin geratzen naiz, izugarria izan omen da, ez dut aukerarik izan gaurran egoteko, hemendik hau bukatuta ara bidea ingo dugu Jaizkibelekin batera ere atzaldeko buelta hori egiteko,
baina, entzutean nola sentitu diran, ze zoriontasun sentitu duten katle nagusi horretan barrena, gaurkoan txaloak nagusitu direlako, emakumeak alardean parte hartzeko aldarrikapen hori nagusitu dalako, nik Izaskunen hitzak nire egingo ditut, eta segurazki oraindik ere ez da ospakizun eguna, irabazi ez dutelako 25 urteko borraka eta gero, baina uste dut 25 urte hortako ibilbide hori zoriontzeko eta ospatzeko eguna badala, Jaizkibeli eta Jaizkibel posible egin duten horiei eskerrak emateko eguna dela, eta horretan, borroka horretan jarraitzeko momentua ere badala, eta horregatik gure harrotasun eta maitasun infinitua Jaizkibel osatzen duten eta posible egiten duten guzti horiei. Hilabete baten buruan udalari ezan diote, hitz egiteko proposamena luzatu diotela, eskoa luzatu diotela, tentsio honi amaiera emateko, izan ere aurten ere ez du alarde parekidearen alde ez da agertu horren alde. Nola baloratzen duzu hori? Nik uste dut hori ez dela onargarria. Alkati bati dagokiona da berdintasunaren bide hori jorratzea, eta horretan nik uste dut erakundeek eta batez ere udalak alkatea buru, lidergotza hori erakutsiz, alarde parekide horren aldeko autua erakutsiz agertu beharko lukela, ez? Bestelako posturarik ez da ulergarria, nik uste dut gainontzeko inorentzako, beraz, nik uste dut gaur beti bezala Jaizkibelek egindako eskari hori betetzeko eskari badala, oso eskari zentzuduna dana, eta premiazkoa dela alkateak auzi honi konponbidea bilatzeko lidergoa eta egin beharrak egitea. Gaur goizean Euskadi Irratian izan da Josu Erkoreka lehendakari ordea, baita ere alarde parekideari buruz galdetu diote, eta esan du Jaurlaritzaren izenean hitz egin duela gaur Emakundek. Horrekin konforme gelditzen zarete? Nik uste dut Emakunde han egotea oso garrantzitsua dela, beste alderdi batzuk ere han aldarrikatzen den horrekin ere han egotea oso importantea dela, baina uste dut garaia heldu dela baita ere mezu askoz ere kontundenteagoa emateko, posizio askoz ere irmoa erakusteko, eta beste askotan esan bezala, lehendakariak edo berdintasun sailburuak ere han egon beharko luke aldarrikapen berdintzaile horren alde egiten. Gai zaldatuko dugu, hilabete gogorrak omen ditugulako aurretik, ekonomia arloan, batez ere ohartarazpenak aspalditik datozelako, ez? Baina datorren ekiditeko pausuak ematen ari dira? Nik uste dut ziurgabetasun garailegoetan, ez, badirudi instalatzen den ziurtasun edo zerteza bakarrenetako bat hori dela, ez? Iragartzen zaigu negu latz hori edo komplikatu hori, ez? Ni gogoratu nahiko nuke herri honetan edo herri honen zati honetan behintzat milaka herritarrek udara ere larri pasa dutela, udaran aurretik ere udaberri eta negu latzak pasa izan dituztela, eta gogoratu nahiko nuke Araba, Gipuzkoa eta Bizkaian 5 herritarretatik bat pobrezia egoeran bizi dela, pobrezia eta desberdintasun sozialen poltsak gora ari direla etengabean gure herriaren zati honetan, eta gogoratu nahiko nuke baita ere, 50% igo dela pandemia eta gero, oinarrizko beharrak asetzeko laguntza eske aritu behar diren horien kopurua, ez? Kontestu horretan iristen dira mezu hauek, ez? Egia da, egoera larria dela, egoera komplikatu baten aurrian dagoela, baina nolabait esango nuke, mezu hauek zabaltzen direnean, ez, badator horrelako negu latza, edo Urkulluk esan bezala badatorrez, enbata edo ekaitz bat, eta ematen du, badela fenomeno atmosferiko bat bezalako zerbait, ez, ekidin ezina den zerbait bezala planteatzen zaigu, arduradunik ez duen fenomeno bat bezala planteatzen zaigu, eta ematen du herritarrei eskatzen zaien bakarra dela, hau da dagoena, eutxi, resignatu, estutu gerrikoak, eta aterako gera, ez, ateratzen bagera, naizta ez dakigun nola, ez. Kontua da gu horrekin, analisi horrekin ez gatozela ados. Guk uste dugu honetatik aterako gerala politika publiko sendoekin eta autu komunitarioekin, biekin. Eta uste dut hori dela behar tokatzen dena, ez. Iragarpenak egin baino,
jendeari trasladatu behar zaizkio, mezuak argi esan ez gertatzen ari da, trasladatu behar zaizkio mezuak esan ez ulertzen eta irakurtzen ari dela momentua eta honen larritasuna, eta neurriak hartzen direla, eta neurri horiek trasladatu egin behar zaizkiola, ez? Nire ustez hori da, herritarri trasladatu diezaiok egun mezu garrantzitsuenetako bat, ez? Eta ez dut uste horretan, egoera fenomeno atmosferiko bat balitz bezala edo koiunturala den egoera bat bezala iragartzen denean, bide horretan aukera dagoenik ezer planteatzeko, baina guk uste dugu politika publikoetatik margen handia dagoela egoera honi egiteko, badagoela politika publikoetatik esku hartzea eta gauzak eskuz eskulan eginez beste erabatekoak izan daitezkela, eta desde luego hortan tematuko geragu. Prezioen gorakadaren zurrunbilo horretan murgilduta, gaurko albistea ere bada, ezta? Carrefourreko 30 euroko erosketa saski bat prestatu duela, iragarri duela, Yolanda Díazen proposamenaren ondoren, zer iruditzen zaizue neurri hau? Nik uste dut, udara hau izan da berrestapenen udara, ez? Lehengoan Arnaldotegik esaten zuen kursoi politikoa ireki genuenean, ez? Eta niretzako bada berrespen bat oso agerian geratu dena, ez? Bada, herritarrontzako ezinbestekoak edo premiazkoak diren zerbitzuak eta produktuak muzkin pribatuen logikan geratzen direnean asko dugula galtzeko, ez? Eta ikusten ari gera eta larrutan bizitzen ari gera, ez? Eta zentzu horretan ikuste dut, ikuspegi horretatik zenbait merkatuen interbentzioa ezinbesteko dela, ez? Batez ere, herritarron oinarrizko behar horiek asetu alizateko eta bermatu alizateko. Merkadonak orain iragartzen duena, ez dakit nik susmoa dakat Merkadonak denbora guzti honetan ere, Carrefourrek, muzkin izugarriak akumulatuko zitula, segurunik beste hainbat ezinbesteko diren sektoreetan gertatu den bezala, eta orain horrelako neurriak nahiko populista edo efektista bezala iruditzen zaizkite, baina neurria, uste dut hori baino, guri dagokiguna da politika publikoetatik oinarrizko behar horiek asetzeko bideak eta politika publikoak eraikitzea, eta batez ere, aberastasuna berbanatzeko politikak egitea. Ez horrelako efekto polita izan detaketen edo efektistak izan daitezken neurriak. Baina pe laburrera begira ez, poltsiko batzuentzat agian arindua izango da hori. Momentuak bizigera oso momentu komplikatu batean, eta noski momentuak eskatzen ditu neurri paliatiboak, neurri aringarriak eskatzen ditu, bere alakoak eskatzen ditu, eta guk horiek orain baino lehen ere babestu izan ditugu, baino momentuak ere eskatzen du benetan strukturalak eta egiturazkoak diren neurriak ere hartzera, ez? Nik uste orain momentu honetan badirela bi tendentzi oso agerikoak nolabait eskatzen dutenak iraultzea, ez? Eta horiek dira zerbitzu publikoen degradazioa eta aberastasunaren desberdintasun eta pobrezia masa horien handitze horiek, ez? Nik uste horiek iraultzeko politikak egin behar ditugula, aberastasunaren banaketa erradikal baterako bidea jorratzen hasi behar dula eta politika redistributiboak erdigunean jarri behar direla eta horrek eskatzen du egiturazko neurriak hartzea. Aringarriak bai, baina egiturazkoak ere bai. Momentu honetan ikuste dut inbertitu behar dugula errealitate berriak sortzeko ahalegin horretan. Ere nahiko presente dute herritarrek 2008ko krisian gertatutakoa, ezta? Eta krisi horretatik gainera atera ginen oso ikaspen argiekien eta datuek ere erakusten zuten, ez? Adibidez, Araba, Gipuzkoa eta Bizkaian, 300.000 lagunetik gora atera ziren krisi horretatik erabateko prekarietate vitalean, ez? Osea, bizi ziren nolabaiteko ongizatean, baina ja orduan pandemia aurretik Foesak ohartarazpen bat egiten zuen eta esaten zuen kontuz, ze gauzak okertu ezean, hauek izango direla lehenak erortzen 300.000 lagunez, momentu horretan. Pentsa gauza gero pandemiarekin eta ondoren etorri denalkin nola okertu diren, ez? Eta egia da, gaudela oso momentu komplikatu batean, baino jendeari ere trasladatu behar zaiona da,
komplikatua dela esaten diegu eta trasladatzen diegu ez larritzeko, ez kolapsatzeko eta ez resignatzeko, baizik eta ulertzeko neurri erradikalak hartzeko momentua dela, eta hartzeko prestutasun hori daukagula, Euskal Herria Bildutik behintzat, eta horregatik guk beste alderdi batzuetan sumatzen dugun resignazio horren aurrean, guk itxaropenaren aldarri hori ere egin nahi dugu, ez? Iruditzen zaigulako momentu hau ere konplikatua bada ere, badelako momentu bat, gauzak beste era batean egiteko, beste mundu bat, beste gizarte bat eraikitzeko aukera ematen digula momentu honek ere, hartu beharreko neurriak hartuta eta norabide ondo markatuta. Energia alorrean ere kezka, herritarrek baliabideak bermatuta dituzte? Ez dut uste, ez. Eta hori, orain baino lehen ere gertatzen zen, ez? Pobrezia energetikoaren eufemismoarekin edo izendatua izan den hori, goraka joan da 2008tik etengabean Araba, Gipuzkoa eta Bizkaian, eta orain bizitzen ari eran deskontrol honekin eta prezioen gorakada izugarri honekin, egoera hori, desde logo, komplikatu egin da. Eta komplikatzen da gainera, herritarren egoera hori, energia horien koizle diren eta produktore edo jabe diren horien poltsikoak betetzen diren bitartean, eta hori nahiko indezentea da, ez? Bizi dugun momentuan bizita guk horregatik, orain urtebete aurkeztu genuen legebiltzarrean lege proposamen bat, ongizate energetikoa nolabait eskubide subjektibo bilakatzeko eta herritar guztiek energiarako sarbidea eta ongizate energetiko hori bermatu edukitzeko eskubidea aitortu ahal izateko eta sarbide hori bermatzeko. Orduan, azken hilabete hauetan gertatzen den bezala, horiek ameskeri bezala eta ez dakit ez, kasi erokeri bezala konsideratu izan zen, eta etzan eztabaidatzeko aukerarik ere izan, Jaurlaritzaren irismen irizpide negatiboa izan zuen, eta hortik aurrera eztabaidarako ere aukerarik ez genuen izan, baina denborak erakutsi du premia horrek hor jarraitzen duela. Orain arte jarri diren neurri aringarri horiek, AES-en bitartez edo pobrezia energetikoa murriztera bideratutako laguntza horien bitartez, ikusten dana da oso efektu murritza dutela, ikusi dugu gainera herritar asko hortik kanpo geratzen direna, eta zaurgarritasun egoera hori zabaldu egiten dela gero eta gehiago, eta horregatik atzo bertan iragarri genuen berriz ere Jaurlaritzari eskatuko diogula ongizate energetikoa eskubide bat bilakatzea Araba, Gipuzkoa eta Bizkaia. Bruselatik ere iragarpenak datoz, neurri estrukturalak hartu nahi dituztela diote, besteak beste Rusiako gasari topea jartzea, edota merkatu elektrikoari erreforma egitea, energia konpainiei diru-sarrerak murrizten besteak beste, gauzak aldatzen ari dira? Zeinek esango luke, ez? Oain dela ez hainbeste hilabete, ez da, merkatu energetikoa interbenitut behartzala esaten zanean, denetarik entzuten genuen, ez? Eta orain, Ursula von der Leyen bezalako pertsona bat horrelako neurriak planteatzen egoteak, erakusten du gauzak asko aldatu direla, ez? Eta aldatzera doazela, eta erakutsi du baita ere nola realismoa, hainbeste aldarrikatzen den eta eskatzen den realismoa, hori adibidez Urkullu lehendakariak eta Jaurlaritzak asko eskatzen dute, ez da, realismoa, nik uste dut berrestapenen artean ere badala, errealismo hori autu politiko badala, ez? Eta gauzak asko aldatzen direla kamarada azkeneko denboraldi honetan, eta leheno ezinezko ziren horiek, orain posible direla, ez? Uste dut badala momentu bat, nun egonkortasun hori, ez? Betikoa egiten egote hori, ez da balore bat, ez da aukera bat, esatea, itxoin ezagun ze gertatzen den, ez? Uste badala momentu bat, non esploratu egin behar ditugun ertz desberdinak, aztertu egin behar dira orain arte, oso era kasi harinean baztertu egin diren proposamenak eta planteamenduak, eztabaida publikoak ireki behar direla eta lidergo publikoa behar dela eztabaida horietan, tartean energetiken interbentzio hori guretzako ezinbesteko dena bezala kolapso egoera batera goazelako.
Errealismo horrek non uzten ditu politika neoliberalak orduan? Nik esango nuke, eta nahiko nuke, politika neoliberal hoien aroa amaitu ematea, ez? Uste detelako gaudela aro berri batean, eta aro berri horretan gauzak gure bizitzak asko aldatatuko direla edo aldatu beharko liratekela, ez? Eta hortan egongo da gakoa, ez? Erronka itzelak ditugu herri bezala, mundu bezala, baina baita ere herri bezala. Hor dago erronka demografikoa, transizio energetikoa, transizio digitala eta horren bueltan kokatzen diren guztiak, baina uste dut badugula erronka bat horien mailako erronka dela eta da aberastasunaren birbanaketa radikala. Aipatzen diren transizio guzti horiek justizia sozialaren ikuspegitik egin ahal izateko, eta uste dut orain badugula aukera bat, horregatik larria den momentu batetik, uste dugu itxaropen mezu hori ere trasladatu daitekela, badugulako aukera bat, gauzak beste modu batean egiteko, beste mundu bat ere ikitzeko, azken finean gu ez gaudelako politikan gauzak diren bezala onartzeko, edo oso injustua den mundu bat onartzeko, gauzak aldatzeko gaude hemen, gauzak aldatzeko antolatzen gara, borrokatzen dugu, eta ikuspegi horretatik instituzioetan ere iruditzen zait perspektiba horrekin aritu beharko ginakela. Niri asko gustatzen zait esatea, posible denaren marko horiek zabaltzeko aleginean. Eta burujabetzaren eztabaidak edo burujabetzak zein leku hartzen du guzti honetan? Erabatekoa. Beste berrestapen ere bat izan du da, ez udarauntakoa, baizik eta azken denbora luze honetakoa, ez? Nola aurrera begira ditugun erronka horiei fundamento heldu ahal izateko eta behar dugun moduan heldu ahal izateko, baina baita ere gure herritarrak zaindu eta babestu ahal izateko burujabetza behar dugula, ez? Burujabetza izan behar dugula, ezin dugula beti egon besteen subordinazio horretan, ez? Eta guretzako, eta beti aipatzen dugu, hau elementu klabe bada, ez? Itxaropen aldarri hori egiten dugun bitartean, esaten dugu, itxaropen aldarrikatzen dugu, berdintasuna, askatasuna, baina baita ere burujabetza ezinbesteko delako, ez? Hauteskunde zikloa hastear, ez? Laster hilabete batzuk besterik ez dira gertatzen hauteskundeak izateko, eta inkestek diote Euskal Herria Bilduk goranzko joerarekin jarraitzen duela. Zeri agozten diozue? Nik uste dut guk proiektu sendo bat dugula, proiektu bat nolait ondo erantzuten nahi zaiona momentuari, ondo irakurtzen duena momentua, baina batez ere trasladatzen duena etorkizunerako proiektu bat, ez? Guk herri honentzako proiektu sendo bat dugu, epe luzera begirakoa, proiektu feminista bat, berdintzale bat, oparotasuna banatzea asmo duena, eta konektatu egiten duena herritarren behar horiekin, ez? Eta uste dut gainea eraikuntza proiektu badela, eta zentzu horretan jendeak ulertu duela, alegin horretan ari gerala, proposamen sendoak ditugula egiteko eta eskaintzeko, eta gainera horiek burutzeko ere militante politiko oso prestatuak ditugula, eta nik uste dut horren kombinazioak nolabait erakargarri egiten duela herritarrentzako Euskal Herria Bilduren aukera hori. Eusko Legebiltzarrak azken ikasturte politiko honetan ere erronkak izango ditu, besteak bentze hezkuntza legea, zein bide hartu du? Norabide honean doa? Hezkuntza legea, herri honek baditu erronka potoloak eta erronka horien artean kokatzen dugu, estrategikoak diren erronka horien artean kokatzen dugu hezkuntzarena, ez? Guk irudikatzen dugu hezkuntza sistema publiko bat, euskara ardatz izango duena eta buru jabea dena, ez? Eta, bide horretan edo irudikatzen dugun helburu horretan kokatzen dugu guk orain hilabete batzuk sinatu zen akordio zabal horri, eta guk horregatik ematen diogu balio estrategiko bat, ez? Baina itun horrek eukiko du epe ertain edo luze baterako ibilbidea, ez dio erantzungo momentuko arezber, ez eta perspektiba horrekin begiratu behar da. Hortik aurrera, udazken negu aldera, gaur entzuten nuen Bildarratz esan duela, etorriko dela legearen bueltako eztabaida, eta guk hemendik aurrera gertatuko diren edo aterako diren arau lege eta guztietan egingo duguna da, zorrotz begiratu zearen lupa horiekin edo betaurreko horiekin, akordioa sinatu genuen espiritu horren betaurrekoen begiratuko dugu, eta saiatuko gera han adostutakoa
gauzatu dadin, ez? Eta bide hori egin dezan hezkuntzak ze momentu honetan potoloak diren arazoak ditu, segregazioa, sistema dual batean gaude, segregazio arazoak ditu, euskalduntzeari dagokionean ere arazoak ditu, eta hori irauli egin behar da. Alderdi politiko batzuek diote dagoeneko ez dela itunean sinatutako betetzen ari? Bueno, nik uste dut hori, begirada, epe ertain eta luzeko begiradarekin begiratu behar diogu itunari. Egia da hor presa handiz atera ziren zenbait arau eta dekreto eta ituna sinatuta oso denbora gutxian, da presak ez dira izaten inoiz oso lagungarri horrelakoetan eta gutxiago hezkuntza bezalako historietan, eta uste dut hor, guk hor genitun desadostasunak edo zalantzak eta trasladatu genitun itunaren jarraipenerako batzorde horretan, eta baita ere Jaurlaritzarekin ditugun, sailarekin ditugun hartu eman horietan, eta hemendik aurrerakoan eskatzen dioguna da Jaurlaritzari, aterako diren edo atera behar duten arau, dekretu edo instrukzio edo horrelakoetan, itun horren sinatzaile izan garen horiekin danakin lan egitea, hitz egitea eta nolabait denen akordio horiek lurreratzen joateko saiakera egitea. Eta azkenik ere Madrilera begira jarrita, EH Bilduk zen olako erronkak edo zen olako leku hartu du azken legealdi honetan bertan? Bueno, nik uste dut leku garrantzitsu bat, gure txikian leku garrantzitsu bat beneganatu dugula, helburu oso argiekin joan garelako Madridera, eta nolabait hor sortu diren edo ezkerreko perspektiba batetik herritarren bizitzak edo eskubideak zabaltzeko aleginean edo bidean egin diren neurri horiek zabaltzeko alegin horretan babestu dugulako gobernu hori, nahiz eta iruditzen zaigu batzutan ondo norabidetutako neurriak diren arren oraindik ere oso apalak diren eta behar duten ausardia gehiago eta behar duten kontundentzi gehiago, eta bide horretan jarraituko dugu, eta Madridera eraman gintuzten helburu berdinekin jarraituko dugu. Auzi nazionalaren konpontzerako bidean, presoen norabidean ere soluzioak bilatzeko hortan, eta eskubide sozial eta sozialen zabaltze horretako aleginean jarraituko dugu buru belarri gobernu hori estutzen. Nerea Kortajarena EH Bilduko legebiltzarkidea. Mila esker gaurkoan tarte bat hartzeagatik Hamaikatari biztan izateko. Zuei mila esker.